Jainkoak egun deizula dizkide. Jainkoarekiko lotura bizi. Lotura esatean elkarrekin bat egitea, atxikimendua, esan nahi dut. Jainkoa gizakiarekin da gizakia jainkoarekin, horixe baita erlijioa. Hitz hau latinezko religare dator, elkartu, lotu, esan nahi du. Gure gizartean askok arbuiatu, erdeinatu egiten du erlijio kutsua duen guztia. Uztarri astuna ezartzen duen lege sistema eta egitura delakoan. Sinisten ontzat aldiz, jainkoa eta gizakia arteko elkartasuna adierazten duen sistema da. Elkartasun hori Biblian itun edo tratu eran adierazia dator. Itunaren oinarria eta ondorioa solaskideen arteko adiskidetasuna da. Jainkoak adiskidetzat hartzea da gizakiarentzat salbamena. Izate betea, gozatzea. Biblian oinarritutako fedeak hau ikusten du. Sorburua eta azken helburua jainkoa duela gizakiak. Zeren bere antz irudiko sorrarazi baitzuen jainkoa gizakia. Izate betea jainkoagan ukan zezan. Jainkoarekiko harremana eta elkartasuna adierazteko, ospatzeko, bizitzeko jarduerei deritze fededunak erlijio. Jarduera horietako batzuk, zeremoniak, errituak, simboloak dira, kultua edo gurtza. Beste batzuk, bizitzako jarrera jokaerak, morala. Beharrezkoa dira biak, erlijioa zinez bizitzeko, bai kultua edo gurtza, bai morala. Jainkoarekiko harremanak eskatzen duen jokaera alegia. Bietako bat baztertuz gero desitxuratua gertatzen da erlijioa. Zeremoni ez ezik bizitzaz ere, gurtu eta guretsi behar du gizakia jainkoa. Testigantza ugari dugu ontaz Bibliako itun zaharrean, profeten liburuetan batez ere. Ona adibide batzuk. Isaiaren liburuan dugun zenbait salaketa. Zertako ditut bukaera gabeko zuen sakrifizioak. Leporaino nago, ahariak eta zekor gizenen gantzak nere omenez nola erretzen dituzuen ikusteaz. Nork eskatzen dizue horrelakorik? Ez ekarri horrelako opari utxalik. Nazkagarri gertatzen zait intsentsuaren lurrina. Ezin ditut jasan, nire omenez egiten dituzuen jaiak. Gaiztakeriarekin batera egiten dituzuelako. Ken ere begien aurretik egintza gaiztuak. Ikasi onbidea, lagundu zapalduari, egin justizia umezurtzari, defendatu alarguna. Ta beste salaketa ere bai. Zeri esaten diozue baraua, jainkoak atsegin duen eguna. Gizakiak bere burua zigortzeari eta dolu jantzi harturik hautsetan etzateari. Ez ote da beste hau, nik gogoko dudan baraua. Injustizikateak haustea, zapalduak libratzea, goze denari zeure ogitik ematea, aterperi gabe dagoena zeure etxean hartzea, larru gorri dagoena janztea, eta zeure gizakideari laguntza ez ukatzea. Ikus daitekenez, jainkoarekiko harremana, bera nahi bezalakoa izateko, ezinbestekoa da lagun urkoarekiko solidario eta bihozbera izatea. Eta zuzentasunez jokatzea. Ona, Santiagok bere gutunean datorren beste salaketa zorrotzau ere. Entzun zuek aberatsok. Egizuen negar eta aiene, gainera datozkizuen zoritxarrengatik. Zuen soroetan uzza bildu zuten langileei, ordaindu etzenieten soldata, deiadarkari da, eta ihitarien deiadarra jaun ahal guztidunaren hau belarrietaraino iritsi da. Bapo bizi zantzerate zuek hemen lurrean, eta atseginetara emanak. Horrela, abereak bezala gizan duzarete hilketa egunerako. Errugabea kondenatu duzue, eta hil, eta inork ezin izan dizue aurre egin. Gizon emakume asko jainkoarekiko harremanean jabetu da bere izatearen zentzuaz. Norbaiten eraginez sortua dela ikusten du,
eta norbait horrengan duela bere burutzea. Gure iturburua ezin da zori itxua izan, alabehar iluna. Egia da, beti izan dela norbait horren jainkoaren izatea bera ukatu duenik. Gaur egun askok uste du medio materiale ziurtatu ezinekoa denik ere ezin dela esan. Eta norbait hori medio materiale ziurtatu ezin denez, jainkoa denik ere ezin omen da esan. Eta ez denik esan ote daiteke ba. Izadia natura, gero eta sakonago eta zehazkiago ezagutu ala ordea, zientzia konturatzen ari da, ezagutzen duena baino askoz gehiago dela ezagutzen ez duena. Eta ala berean, ohartzen ari da, begi soliz begiratu ezkero, norbait horren aztarna eta zantzu ugari duela naturak berak. Ez da barritzekoa, zantzuiek atzematen dituenak, harremanetan jarri nahi izatea norbait horrekin, jainkoarekin. Hauxe da azken batean bizipen erlijiosoa. Horixe adirazteko eratu ditu gizakiak mendetan zehar, sistema erlijioso ezberdinak. Itsumustuka bederen jainkoarekin harremanean jartzeko. Horretako hala ere, ez da aski zeremoniak eta errituak egitea. Lagun urkoari begiratu behar diogu. Lagun urkoa baitugu, jainkoak bere izateaz eskaintzen digun zantzurik argiena. Bihar, Santiago edo Jondoniakue apostolaren jaia dugu. Jesusei deitu zituen lehen lau arrantzaleetakoa zen, Joanen anaia. Boan erge edo trumoikume izango itia jarri zien Jesusek, izaera sutsua zutelako. Herodes erregeak atxilotu eta burua moztuz hilarazi zuen, 22. urtean. Jesusen testigantza egiteagatik bizi ematen lehen apostolua izan zen. Eskerrik asko zure arretagatik, izan ongi eta igande arte.